Txikitatik musika asko gustatzen zait eta eskolan abesbatza batean nengoen eta gitarra ikasten nuen. Eta batxilergoa bukatzean YouTubeko kanal bat egin nuen eta bertan abestien bertsioak igotzen dituen. Eta hor pixka bat deskubritu nuen abestea gustatzen zitzaidala eta nire proiektu propioa egin nahi nuela. Kaixo, Kai naiz eta reggaetoia abeslaria naiz. Kolpe eta kolpe bakoitzak tope, Gasteizen izarrek diote, errezazu zerua, ae, ae, ae. 2019an, bertsioak igotzen dituela YouTubera, jendeak esaten zidan, jo Iratxe, eta noiz egingo dituzu zure abesti propioak. Eta urte horretan erabaki nuen, nire abestiak egingo nituela, eta hasi nintzen ekoizle bila. Dipsodatik, nire managerrak fitxatu egin ninduen ere, eta esan zidan, jo Iratxe, igual da, aukera polita aurkeztea Durangoko azokako bekara. Eta hor geneukanarekin aurkeztu ginen, eta dirudi gustatu zitzaiela, proiektua zen musika urbanoa euskaraz egitea, ere kutsu feministekin, eta hementxe gaude. Maitea zer da, gauriakin dut berarekin egoten zarela. Ikusi genuen gazteen artean pilo bat entzuten zela reggaetoia eta ez zegoela musika estilo hau euskaraz. Orduan, ikusi genuen beharrezkoa zela hutsune hori betetzea, euskaraz egitea, hemen bertan jaiotzea eta letra feministekin. Azken finean, dagoen reggaetoi musika gehiena dauzka oso kutsu matxistak eta honi aurri egin nahi izan diogu. Esan zer nahi duzun nigandik. Egiten duzunean lan pertsona ezberdinekin, pertsona bakoitzak dauka bere lan egiteko modua. Orduan, pertsona ezberdinekin modu ezberdinak daude. Igual hasieran egin dezakezu musika eta gero melodia eta gero letra. Edo lehenik melodia, gero musika, gero letra. Zenbat bider, betirako eta Ni ikasten ari naiz letrak egiten, baina proiektu honetarako Jon Maiaren laguntza izan dut, eta, egia zen, hori, ni azken finean euskara ez denez nire ama hizkuntza, pixka bat kostatzen zait letra hauek egitea. ikusi duzu sua zer den. Gehien gustatzen zaidana da estudiora joatea eta grabatzea eta abestea, eta gero ikustea zelan joaten den geratzen. Uste dut dela politena, hor ikusten da nola geratuko den abestia, gozatzen dut abesten, ematen ditela zaitasun asko. Zaiena da hasiera, ikustea zein izango den musika, melodia, gustatzen zait, gero bere pentsatzea jendeari gustatuko zaio, ez? Letren aldetik, nire diskoan, nire identitatea hitz egiten da, eta gero bestalde hitz egiten da genero rolak atzean usteaz, ahalduntzeaz, gero harreman ezberdinak bizitzeaz, denetarik ikusi dezakegu bertan. Gorputzak iribitzen laikarra papampan, zure pozoia da. Beka honi esker, izan dut aukera lan egiteko profesional askorekin. Ikuste dut izan dela onena. Kolaborazioen aldetik artista ezberdinekin lan egiteko aukera izan dut, haien artean Mikel Urdangarin egon da. Hasieran proposatzean, berak esan zuen, jo, ezken nik nola abestuko du reggaetoia, ez? Osea, arraro. Baina, ez zitzaion bat ere kostatu, baietz esateaz, ezken finean, beste musika estilo bat da, eta hemen dago, aktuala da, eta, ere, igual estiloak fusionatzea polita geratzen da. Orain deitzen dugun Olatu Berriaren parte diren artistekin kolaboratu nuen, hauek dira adibidez Dupla, STR, Isesakara, eta Olatu Berria deitzen diogu urte honetan euskal panoraman aldaketa bat egon delako, estilo berriak eteretzen ari direlako, talde berriak, eta hauek dira honen parte. Pilo bat gustatzen zait Bad Bunnyren musika eta J Balvinena, eta referente moduan daukat orain asko Nati Peluso, uste dut daukala botere pila, eta gero ere fijatzen naiz pila Ariana Grande, Lady Gaga bezalako artistetan mundu mailan daukaten
botereagatik edo nola egiten dituzten gauzak pilo bat gustatzen zaidalako. Eta hemen nazioarteko mailan ere Rosalia uste dut igotzen ari dela pila bat eta asko gustatzen zait egiten duena. Que lo que toqui con la paina, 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 paina. Que lo que toki Urtea superilusionatuta hasi nuen eta ikustean, justu nire lehenengo bideoklipa pandemia garaian atera behar nuela, pizka bat kostatu zitzaidan. Azken finean, musika hau entzuten duzu igual tabernetan, gauean, parrandan, lagunekin, eta egoera honetan ezin da guzti hori egin. Orduan, kostatu zait pizka bat hau eramatea. Nik hau guztia baino aurretik ez nuen inoiz kontzertu bat eman. Orduan nire lehenengo kontzertuan Kainak airekin izan zen Plateruenan, Durangoko azokan, eta jendea eserita zegoen. Orduan, egoera onartu dut, azken finean hau delako daukagun gauza bakarra, eman behar ditugu kontzertuak, aurrera joan behar dugu, eta geratzen zaiguna da itxoiteaz, azken finean momentu hori ailegatuko da eta helduko dira kontzertuak zeinetan egun garen zutik dantzatzen, perreatzen eta ondo pasatzen. Uste dut oso garrantzitsua dela beka hauek egotea, niri pertsonalki asko lagundu nau nire proiektua inpulsatzeko eta uste dut musika talde pilo bat daudela talentuarekin, baina hori falta zaiela inpultso hori haien proiektuak ezagutzera eramateko eta ikustarazteko.